nor nahi duzu izan, nor zara, edo nor naiz ni, izen eta abizen bat, aurpegi bat, ikasi dugun hori, edo jarrera da gure identitatea definitzen duena. Baina, zein? Astelen goizetakoa, familia bazkarietakoa, ez da erresa erantzun bat ematea. Are gutxiago, gure identitatearen zati bat digitala denetik. Guk geuk, eraikitzen dugu gure irudia, zarean egiten eta esaten dugunarekin. Kontzienteki edo ez. Eta bai, besteak ere askotan, zarean ikusten dugunaren arabera, sailkatu eta baloratzen ditugu. Noski, kalean bertan ere, gure janzkera edo hitz egiteko modua performance badira, neurri batean. Baina mundu fisikoak baditu bere mugak. Identitate digitala eraikitzean aldiz, biderkatu egiten dira aukerak, eta baita gatazka iturriak ere. Genero gabeak, anonimoak edo gure inguru intimoan garenaren oso bestelakoak izan gaitezke bertan. Baina badakigu hau era kontzientean erabiltzen? Aldatu dezakete geure buruaz dugun iritzia? Noren esku ari gara lagatzen ustez gurea den identitate hori? Sare sozialak dira gure identitate digitalaren erakusleio agerikoena. Aukeratzen ditugun irudi edo esaldien bidez, transmititu nahi dugun horri ematen diogu forma. Esku hartze zuzena daukagu besteek pertzibituko gaituzten moduan. Eta zer bilatzen dugu horrekin? Gehienean, besteei gustatzea. Dela talde sozial jakin bati, dela gure jarraitzaileei. Alegin horretan, gure fisikoa dena baino ederragoa erakusten zaia gaitezke. Adibidez, argazki bikainenak bakarrik igoz edo filtroak erabiliz. Garenak baino soriontsuagoak agertzeko joera ere badugu. Abenturazaleak, oso sozialak eta kirolariak garela erakutsi dezakegu, naiz eta behar bada. Sareetara igotzen ditugun plan horiek oso noiz behinka egin. Baina irudia ez da dena. Berdin eragin dezakegu testuekin ere, sareko jarduna ez denez zuzenekoa bezain espontaneoa, ohikoa da gehiago neurtzea zer esaten dugun. Zein aldarrikapenekin nahi dugun egin bat, zein iruzkin burutsu nahi dugun zabaldu, eta noski, sare sozialik ez izateak edo zein sareetan aritu hautatzeak ere esaten du zerbait gutaz. LinkedInen egoteak inplikazio batzuk ditu. Ligatzeko aplikazioetan egoteak beste batzuk. Egiten dugunak eta egiten ez dugunak biek moldatzen dute hein batean besteek gutaz pentsatuko duten hori. Alde batetik zirraragarria da. Inoiz baino gehiago aukera daukagu gure zein alde erakutsi nahi dugun aukeratzeko, zuzenekoaren mugarik gabe. Baina erakusten dugunaren eta garenaren artean alde handia badago arriskutsua da. Zenbait kasutan, zuzenekoarekiko fobia bat garatu dezakegu eta isolatzera jo. Beldurra etor daiteke ateioka. Besteek, erakusten dugun horregatik maite bagaituzte, utziko diotegu maitatzeari parez parekoan hain interesgarriak edo ederrak ez garela ikusiz gero. Tinder, Badu, Kaixo Maitia edo gizako aplikazioetan adibidez ez algara beldur horrekin dantzanari. Bestalde, identitate digitala ez da ego ariketa bat soilik. Eta ez da autu erabat librea ere. Dagoeneko lan eremu askotan hartzen da aintzat hautagaien sareetako identitatea, norbait kontratatu edo ez erabakitzeko. Edo kontrara, norbait kaleratzeko. Gure ekonomian eta bizi baldintzetan zuzeneko eragina izan dezake. Identitate digitala eraikitzeaz ari gara, baina sareek ematen dute kontrako aukera ere, anonimotasunarena. Gorputzik gabe eta izenik gabe aritzeko bidea da, esateko edo egiteko gure izen eta abizenez izango ez genituzkenak. Eta askotan, baita iraintzeko aitzaki ere, hala egiten duenari trol esaten zaio. Badira, anonimotasuna askatasunere mugisa ikusten dutenak. Gero eta pertsona gehiago kautatzen dute adibidez, euren perfiletan aurpegirik ez erakustea, haien intimitatea babesteko. Kontrako fenomenoa dira botak. Pertsona bat dirudite, argazki, izen eta guzti, baina ez dira egiazko gizakiak. Robotak dituzte atzean edo zientoka kontu faltsu kudeatzen dituen norbait. Bada, anonimotasunak baino gatazka gehiago sortzen dituen beste jokabide bat. Identitate lapurreta. Nahikoa da gure argazki bat eta izen abizen bera erabiltzea gure identitatea ebasteko. Horren bidez, beste norbaiti iruzur egin diezaiokete edo uste faltsuak zabaldu. Guk altetzeko. Horren aplikazio bat da catfish kontzeptua.
Hau da, beste norbaiten izena eta argazkiak erabiltzea harreman erromantiko faltsuak izateko. Aldaera are ilunagoak ere badaude. Genero indarkeriarekin lotura zuzena dutenak. Identitate lapurreta eta deepfake gisa izendatzen diren bideo edo argazki muntaiak emakumeok zapaltzeko tresna dira maiz. Normalean, praktika sexualetan edo biluzik erakusten dituzte. Nola edo nork erreparatu dezake emakume horien irudian eta osasun emozionalean eragindako kalte hori. Baditugu mekanismoak hori eragozteko? Lehentasunezkoa da, halako erronkei konponbideak aurkitzea. Utz ditzagun sare sozialak pixka batean. Bai behintzat mugikorreko aplikazio formara mugatzen direnak. Identitate digitalaren garapena ez da soilik bertan ematen. Online bideojokoetan eta metabertsoan beste forma batzuk hartzen ditu maiz. Eta hor ere galdera eta erronka mordoa datozkigu gainera. Pentsa, mundu virtualetan ez gaitu irudi soil batek ordezkatzen, gorputz digital oso bat duen avatar batek baizik. Avatar hori izan daiteke geure antzekoa edo ez, eta aukerak mugagabeak dira, ez bada jokoak edo plataformak berak mugak jartzen dituela. Izan gaitezke genero gabeak, beste genero bat hautatu edo fantasiazko izaki bat izan, eta noski, gure ezaugarri fisikoak edo janzkera nahieran alda ditzakegu. Nahieran esan dut, baina ez da beti horrela. Bideojoko askotan ezaugarri fisikoak edo janzkera ziak erosi egin behar baitira. Diru errealarekin ordaintzen dira avatar horien kapela, betaurrekoak edo tatuajeak. Eta noski, hor ere mundu fisikoan bezala estatus bat adierazten dute. Gatazka iturri potoloa dago hor. Identitate digitala eraikitzeko mundu virtualetan nor izateko poltsikoa ustu beharko dugu. Eta diru hori gure identitate digital horren jabe direnen esku geratuko da. Ezin da jakintzateman, hortaz identitate digitala modu erabat librean eraiki ahal izango dugunik. Banator bueltan hasierako galderara. Nor naiz ni? Nor zara zu? Fisikoki egokitu zaizkigun ezaugarri horiek ordezkatu behar gaituzte derrigor? Edo demokratikoagoa da guk geuk hautatutako avatarrek edo irudiek ordezkatzea? Mugatu behar da identitate berriak sortzeko aukera hori? Eta hala bada, nork mugatu behar du? Dilema horien zirrikituetan arakatzea egokituko zaigu laster. Badugu zera osnartua za.